Galdakao Usansolo Ospitalea, 300.000 pertsona baino gehiago dituen populazio baten erreferentziazko ospitalea da. Bizkaiko barrualdeko eskualdeari eta Aialako Aranari, Arabako lurralde historikoa dagokiena. Zentrora sartzeko bide ezberdinak har daitezke. Kotxez doazen erabiltzaileentzat A8 autobidea zein 240 eta 620 errepide nazionalak dira joateko bide nagusiak. Bizkaibus autobus sarea ere badago, ospitalera joan behar duten pazienteak eskualdeko hiri nagusietatik garraiatzea bermatzen duena. Horrez gain, Euskotrenek ere badu geltokia Usansolon. Lotura egiteko autobus bat dauka. Eremu sanitarioko sarrerara erabiltzaileak hurbiltzeaz arduratzen dena. Zentroak aparkalekoak dauzka, estaliak zein estali gabeak, auto partikularrarentzat. Larrialdietako zerbitzuan, urtean, 80.000 pazienteri ematen zaie arreta. Gure egitekoa, larrialdietara datozen pazienteak bertara ekarri dituen osasun arazoari berehalako zainketak eta arreta ematea da. Horretarako, diagnosiaren hurbilketa bat egin eta tratamendu egokia ematen da. Lehentasuna, larritasunaren araberakoa da. Segurtasun irizpideak erabiliz, tratu egokia, prozesuari buruzko azalpenak emanez eta arretaren jarraipena erraztuz. Hori dena, pazientearen eta bere senitartekoen gogobetetzea lortze aldera, hiritarren osasun heziketan aktiboki parte hartuz eta baliabideak modu ezin hobeaz erabiliz. Larrialdietako zerbitzuko sarreran zeladoreen tokia dago. Beraiek arduratzen dira sarreren kontrolaz. Behar izanez gero, pazienteak eramaten laguntzen dute. Halaber, zerbitzuaren funtzionamenduari buruzko argibideak ematen dituzte, egonaldian zehar aholkatu. Larrialdietan zaudela, onarpenetik pasa behar duzu. Administrariek datuak hartu behar dizkizute zure historian sartu ahal izateko eta larrialdietako zerbitzuko egonaldiaren kudeaketa informatikoa egin ahal izateko. Pazientearen egoera dela eta ezin baditu berak datuak eman, senitartekoak edo laguntzaileak eman beharko du informazio hori. Pazientea bakarrik etorri bada, ambulantziako arduraduna edo gure pertsonal administratiboa arduratuko da beharrezkoak diren datuak jasotzeaz. Gogoan izan garrantzitsua dela zure gaixotasunari buruzko txostenak ekartzea, eta baita egunero hartzen diren medikamentuen zerrenda ere. Datuak emandakoan itxaron gelan egon behar duzu guk deitu arte. Egoeraren lehendabiziko balorazio bat egiteko. Horretarako, zerbitzuak bi gela dauzka, eta han egiten zaie larrialdietako zerbitzura doazen paziente guztiei triajea, edo lehenengo balorazio klinikoa. Helburua da, konsultaren arrazoia jakin eta larritasuna zein den jakitea. Horren arabera, erabakitzen da larrialdietako zerbitzuaren barruan non kokatu, eta esan dugun bezala, larrien dauden pazienteen arreta lehenetsi egiten da. Gogoan izan, iristeko ordenak ez duela erabakitzen noiz ikusiko zaituzten. Hori, patologiaren eta larritasun mailaren arabera erabakitzen da. Ambulantzian datozen pazienteei, triajea pazientearen aldaketagunean egiten zaie,
balorazioaren prozesua bertan egiten da. Triajea egindakoan eta esan diozugun bezala, erabakiko da zein den larrialdietako zerbitzuko zure kokalekua. Horrela bada, larritasun maila basua duten pazienteak eta bere egoera klinikoak onartzen badu, gune ambulantean kokatuko dituzte. Gune horretan bi itxarongela daude, paziente eta laguntzaileentzat. Bata zein bestea erabil daitezke era berean. Bi gelek komunak dauzkate, kalerako irteera eta guardiako farmaziai buruzko informazioa. Baita gure zerbitzuaren funtzionamenduari buruzkoa ere. Arreta ematen dizuten arte, egon zaitez mesedez aipatutako gela hauetan. Jabetzen gara zure egoera klinikoa alda daitekeela, beraz, ez izan zalantzarik eta deitu guri okerrera eginezkero. Gune ambulantea koloretako geziz seinalatuta dago. Litekena da megafoniaz seinalatuta dagoen gune horietako batera hurbiltzeko esatea. Lurrean dagoen seinaleari begiratu eta ari jarraitu. Laguntzarik behar izanez gero, gu arduratuko gara zu eramateaz. Marra urdinak kontsultetako gunera eramaten du. Marrak desberdinak dira espezialitatearen arabera. Hor, pertsonal fakultatiboak emango dizu arreta. Arreta emateko denbora tarteak lan kargaren arabera aldatu egin daitezke. Geure konpromisoa, ahalik lasterren arreta ematea bada ere, zenbaitetan, hain larri ez dauden pazienteentzat itxaronaldi horiek luzatu egin daitezke. Gogorarazi nahi dizugu erabiltzaile guztien eginbidea dela larrialdietako zerbitzua era egokian erabiltzea, eta badaudela arreta emateko bestelako guneak, hala nola, lehen mailako arretako kontsultak edo etengabeko atentzio guneak. Bertan emango dizute arreta. Kontsulten ondoan badugu odola ateratzeko gela bat. Analitikak egiteko dago eta behar duzun tratamendua emango dizuten tokia da. Marra urdinez gain, bada marra hori bat traumatologiako gunera eramaten duena. Gune horretan kontsulta, zendaketa gela eta igeltzo gela dauzkagu. Traumatologiako arazoak dauzkaten pazienteei arreta urgentea emateko gaude. Azkenik, marra gorriak erradiologiako geletara eramaten du. Litekeena da gela horretara joan behar izatea probaren bat egiteko. Hala esaten badizute. Bertan, radiologiako pertsonal teknikoak emango dizu arreta. Haurdun bazaude edo hala zaudela uste baduzu, ez ahaztu esatea. Larrialdietako zerbitzuak boxen gune bat ere badu. Beren gaizotasunarengatik, egoera klinikoarengatik edo larritasunarengatik ohean egon behar duten pazienteentzat da. Eta behar duzun arretarako beharrezkoak diren bitartekoak dauzkagu hor. Badaude halaber, box espezifikoak, pazienteak isolamenduan egoteko. Egoerak hala eskatzen badu, edo arazo psikiatrikoak dauzkaten pazienten balorazioak hala esaten badu. Talde sanitario espezializatu bat arduratuko da ekarri zaituen osasun arazoari arreta emateaz. Une oro arreta profesionala eta kalitatezkoa bermatuko dizu.
ez ahaztu gune honetan ezin dela mugikorrik erabili. Hortaz, bai pazienteek, bai laguntzaileek itzali behar dituzte mugikorrak. Horrela aginduta badago, miaketa osagarriak egingo dizkizugu. Esate baterako, laborategiko probak edo erradiologiakoak. Emandako arreta osatzeko eta zure osasun arazoari buruz beharrezkoa den informazio gehiago lortu ahal izateko hartatzeko unean. Gogoan izan, larrialditako zerbitzuan egon beharreko denbora aldakorra dela eta hainbat faktoreren baitan dagoela. Hala nola, miaketa osagarriak egiteko beharraren arabera, behar duzun tratamenduaren arabera edo evoluzioa ikusteko beharraren arabera. Edozein gauza behar baduzu, txirrina duzu box bakoitzean. Ez irten boxetik, jo txirrina eta itxaron bertan gu joan arte. Batzuetan, espezialistaren baten balorazioa behar danean, larrialdi zerbitzuan luzarotzoagoan itxaron behar izaten da. Espezialista hori beste zerbitzuren baten dagoelako. Adibidez, kirofanoan ebakuntzaren bat egiten. Bai proben emaitzei buruz, zure egoerari, evoluzioari eta susmo diagnostikoari buruz egonaldian zehar informatuko zaitugu. Zalantzarik izan ez gero, galdetu luzatu gabe. Boxean zauden bitartean, zenitarteko bat egon daiteke zurekin ala nahi baduzu, baina boxean egon beharko du eta ez korridorean. Paziente bakoitzeko laguntzaile bat egon daiteke. Larrialdietako zerbitzuan bizkortzeko gela bat ere badago, egoera kritikoan dauden pazienteentzat eta berehalako arreta intentsiboa behar dutenentzat. Larrialdietako zerbitzuan egondakoan, diagnosiaren hurbilketa batera heldutakoan eta behar duzun arreta jasotakoan, pazienteari alta emango zaio. Pazienteen altaren destinoan aukera bat baino gehiago dago. Horrela bada, aukeretako bat da pazientearen egonaldia luzatzea. Hartara, ordu batzuetako evoluzioa baloratu ahal izateko edo modu programatuan zenbait miaketa osagarri egin ahal izateko, pazientearen azterketa osatze aldera. Hori egiteko, beaketa aldea daukagu. Boxen alboan dago eta larrialdietako zerbitzuak ematen du arreta. Hemen, medikuen bizita 8:00-tik 3:00 egiten da. Ordutegi honetatik kanpo, behar izan ezkero, guardiako medikuek eta erizaintzako pertsonalak emango dizute arreta etengabe. 7 gela osatutako gune honetan, gehienez 2 laguntzaile egon daitezke. Gogoan izan, pazientearen onerako zaratari gabeko giroa komeni dela. Horretarako, laguntza eskatzen dizugu. Ez erabili telefonorik korridoreetan. Saiatu basu hitz egiten, eta korridoreak libre utzi pertsonalak bere lana oztopori gabe egin ahal izateko. Pazientea ospitaleratu behar bada, ohe bat eskatzen da, eta gela libre bat izan bezain pronto, dagokion solairura eramaten da. Ospitaleak ere badu etzeko ospitalizazioko zerbitzu bat. Horren bidez, pazienteari alta eman alzaio bere etzera joateko, baina jarraipena eta arreta pazientearen etxean egingo dio aipatutako unitateak. Behar den maiztasunez bizita eginez eta behar duen arreta sanitarioa emanez. Baliteke pazientea bere gaitza eta ezaugarriak direla eta beste zentro batera eraman behar izatea. Bermatu egiten da leku aldatzea ahalik baldintzarik onenetan egingo dela. Arreta emandakoan aipaturiko aukeretako bat ere behar izango ez bazenu, alta emango dizute etzera joateko. Txosten bat ere jasoko duzu eta bertan egindakoak zehaztuko dira, egin beharreko tratamendua eta egoki ikusten diren bestelako gomendioak ere bai. Lan asistentzialaz gain, larrialditako zerbitzuaren helburuen artean irakaskuntza dago. Parte hartzen du osasun profesional gaien graduatu aurrekoan eta gradu ondoan.
kalitatezko prestakuntza bermatuz, bai edukiaren aldetik, bai baloreen aldetik. Honi guztiari gaineratu behar zaio ikerketarekin daukagun konpromisoa. Gure laneko zati garrantzitsutzat jotzen dugu eta helburu argia daukagu. Larrialditako zerbitzuen liderra eta erreferentzia izatea ikerketari dagokionez.